Gorputzekin egingo dugu jolas. Gorputzeko atalekin. Gorputzeko atalen bat. Gustatzen zaizuna, erakargarri egiten zaizuna. Ukalondoak asko gustatzen zaizkit. Baten ukalondoak ikusi eta... Eskuak esate baterako? Eskuer Asko batzuk. esaten da eskuekin ere, Niri eskuer batzuk asko gustatzen zaizkit, Pilotariak eta... Bitu, esate baterako? Eskueko lan. Mutilek, ze moduz? Bueno, badakizu asko dezak eskuak, baina gehiago buruak. Miluzen buru erabili beharko dugu. Ondo babestuta dakarzu gaur. Bueno, ze moduz, mutilek? Ondo, ederto aurrekan modan, gogotxu. Asierru nahi, bueno, hirugarren saioa zuentzat, dirutxue falta? Ez da arazoa. Afari demate egiteko ez da arazoa. Zer da, look barria? Hau, merchandising berria. Kuadrillakoa. Bai. Gaurreko nahi batu genuen, kuadrillako alkondarak badituztela. Zer gehiago? Kamisetak, sudaderak, txapela hauek, eta txanoa, pegatina. Bai, edana zeuentzat. Bai, bueno. Oso endogamiko da, hau. Kanpora begira ez? Bueno, kuadrillako entzat, eta gure herrian kuadrilla bakoitzak badeko bere gauzak, eta guk gehiago. Egia da, plan horretan, badirudiela honek, teledenda edo montatutu duzuen. Erosi, deitu, eman izena... Bueno, Miluseko lagunetza seguru. Itxaso parientzat txapelen bat eroriko da. Eskatzen badituzu ekarriko ditugu. Osondo. Mutilek ongetorri, Sorteo. Itxasotarrak, ez dakizuek merchandising zuek ez daukazue? Ez du behar. Ez du ekarri. Ez duzu behar besteak beste zuek naparrak zaren zelako. Hori da. Eta berezko grina eta garra badakartzue, burlatatik eta iruñatik. Itxaso aipatu dugu, itxaso Torregrosarekin ari nahi zorain, biak baitzare eta itxaso noski. Zezu tailerrak eta ematen aritzen zara ikastetxe. Igual Miluze tailerrak ematen ere daitezke, ez da? Zure esperientzia hemen eskarmentua baliatuta. Saiatu daiteke, gaurkoarekin bai, aurrekoan oso urduri ginen, gaur. No, urduri zinete, baina aurrera egin eta 278 euro pilatu dituzue. Eta bestalde, itxaso itxaso mundina, no? Soinketa irakaslea. Baloi errea ipatu genuen, proba, bueno, indartxonen artean. Aipatu zenuen. Aipatu nuen. Nik brilet esan dio, berak baloi errea. Nafarroan brilet, bueno, ni brilet ez dio deitzen, baina, bai, klasiko bat. Beste espezialitaterik baduzu, soinketa irakasle modura? Espezialitatea, orain igeriketarekin gaudea tope. Bai, ze estilotan? Bizkarra. Bizkarra, Bai. Kontuz, igeri egin alden moduan eta aurrera Miluzen, ados? Apa, bikote? Gure bikote berria, lankideak zari, Josu Iban, ongi etorri? Bueno, Josu, laguazetik ikastolan, zabiltzie irakasle, ze irakasten zu? Ni zientziak, biologia, fisika, kimika. Ze musko ikasliek? Onak. Ondo, Iban, ze irakasten zuzuk? Nik euskara. Bueno, euskal filologia ikasita eta biologian lizentziatua zu. Zelan animatu zaria, Iban? Josu plaza gizona, eta esan da, azkenien baietz esan behar, bueno. Hani biltzezari klaustrun irakasliek eta, venga, nordu Miluzera. Urrengo apeia bateko busprezia. Ondo, ze intentziorekin esatozi, Josu? Ondo pasatzea, eta... Bueno, ez da intentzio txarra. Oso, ondo, eskerrik asko etortziarren, ongi etorri, eta zorpeon. Ondo pasatzea biologia eta euskarako klasetan bezala, ez da? Hori zaten baita. Miluzen bai behintzat, eta erne, aztera goaz! Erantzun eman da, bueno, Miluzeko eskua daukagu, Kiruleiko eskua, eskuak maite ditugu. Asier, Unai, lodia erakuslea luzean agia txikia eta eskua. Hortxe, atzamarrak, eskua, eta erantzunak, hoiek izango dira galdera guztienak. Benga, Asier hasiko da, guazen denpora. Lo egin ostean, besoak luzatu eta ura kentzen dut. Nagia. Bokalen soinua halakoa izan daiteke. Luzea. Ez ezagunei ez dutuko diezu. Eskua. Aur batzuek, zupatu egiten dute. Lodia. Zuaitzetan bizian hartz mota bat izan daiteke. Txikia. Nagia. Hau, hori eta ura asmatuko zenuke zein familiatakoak garen? Erakuslea. Oso ondo. Cesarrek gladiadorei epai emateko erabiltzen hau. Lodia. Frontoiko paretan idatzita dago nire izena. Luzea. Oso ondo. Maite duzunari laguntza eskaintzeko luzatuko diozu. Eskua. Oso ondo, mutilez. Eskuak eta ondo errepasatu da etorri gara, behar guztiak atzako ondo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 90 puntu bikote! Hemenik ere gabiltza ditu nik, batzutan? 75. Neskak, hasiko gara puntua biltzen? Saiatu bai. Haupa, itxaso gozen, denpora. Normalki herrietan egiteko luztatuko duzuna. Eskua. Ez, erakuslea. Beste hau altxatuz gero aldiz, adostasuna adieraziko duzu. Lodia. Oso ondo?
Irulegikoa da azken aldian Euskal Herriko famatuena. Eskua. Adams familiaren pertsonaietako bat ere, banaiz. Eskua. Sukalde askotan nagoen gatza naiz. Lodia. Izenari erreparatuta, atzik alferrena da. Nagia. Peter Panek handitan ere horrelakoa izaten jarraitu nahi zuen. Txikia. Norbaiti agur esan nahi badiozu, astindu egin beharko nauzu. Eskua. Musean, bi bateko dauzkat, hor dagoa joko dut. Txikia. Osondo! Wow! Ukain! Kara bereziki fina hasi, herrietan luzatuko ditut eskua zuzenean. Hobeto atzarekin hasi, ez bada. Baina ondo, 8rekin beste 80 puntu bikote. Ea batzu zuzenean eskua luzatzen dutela, guk hitz egitearen alde beti, Josu da Iban, hasiko gara, puntua pilatzen? Ba, Josu guazen, denpora. Ezkonduta bazaude, bertan eramango duzu eraztuna. Erakuslea. Nagian. Luze agian, baina zabaletik ere badu honek. Eskua. Lodia. Zenbait lekutan, handi urrena bezala ezagutzen daute. Erakuslea. Osondo. Ez, gurean eripotoa deitzen dizugu. Nagia. Lodiari. Lodi eta luzearen kontrakoa naiz. Txikia. Atzamarra ugade, autostopean enau inok eramango. Lodia. Olakosea zen Miguel Joakin eleizegi altzako handia. Luzea. Eta horrelakoa, Lazkaoko Jose Miel Iztu eta bertsolaria. Txikia. Osondo. Ondo! Azena trabatu gara, kurua, baina motorrak berotzen hasi beharra dago, eta zindarrete, 5ekin 50 puntu bikote. Horain dien horain jarriko dugu atze erakuslea hemen, horrela. Izili gariko gara, zuetako bat, bereziki. Asier unai, nor jarriko dugu imintzioka marrazten? Ni. Asier, zoragarri, bartu lekua. Eta astindu gorputzatal guztiak orain. Markagailua ere astintzea aldera, noski. Hortxe, lau kontzeptuak, denbora. Jan, Baskaria, afaria, gozaria, afaria. Merienda, amaiketakoa. Bai, bat. 3. platera, postrea. Aupa. Oso, ondo. Ondo, Asier, pazientziarekin. Buceo, urpekaritza. Arnasa aguantatu, buceoa. Arnasa eutxi, arnasari eutxi. Zerdari. Arnasa hartu. Nola zen zai horri? Apnea. Bai. Bai. Ea marrazen. Gorputza. Espainia. Iberiar penintzula. Zer da hori? Untxia. Ze politxe. Bai, untxia. Tarta. Asenaria. Untxianka. Ez da untxia. Ondo hori zen, Bigarrena. Pertsona, laguna, hanka, errena. Kotu zimintzio egin, Asier? Bai, hanka bakarreko hankapalua. Ez. Bai, bero, Oina, Zer dori? piperra. Ei! Ai! Protesia! Protesia! Protesia. Ordezko hanka Horreko Australia, eski zen kanguru bat, pero... Bai, untxia ikusi dugu kangurua zegoen lekua, baina zakutxo ere egin dio, eta kanguro kumetxo bat. Asier oso politxe zamarrezkia. Bai. Oso ondo, oso kukia. 40 puntu! Zerra medikuntzako ikasleak eta ziren, hanka bat faltaren lekuan piper bat jarri eta kontu zalakoekin. Itxasotarrak, soinketa irakaslea joango da kasu? Bai, zoragarri. Gorputza zintzen ohituta baitago hau ere. Zuek ere zema puntu biltza dituzuen, hortxela kontzeptuak. Dozen, denbora. Bai, dirua, erosi, supermerkatua, dirua, biletea, sosa, txampona, kartera, botea, zakua, sakelekoa. Ez. Vale. Arropa, oparitu, oparia, erosi, denda, bai, azoka, modeloa, ez, eskaparatea, kutxa, gertu, itxaso ikusi zer da bilen aitzen. jantzi, erantzi, Bai. modeloa, kambiadorea edo... Bai. Horpegia, pertsona, irribarrea, ilea, flekilloa... Bai. Bai. Beste marrazki hau. Jateko zerbait, txurroak, solomoa...
Tea, zukua, kea, Saiatu, ez dago erraza gatza, esan. piperra, Ez, pimienta. ez da ere. Ia, Bai, dirua, Bai, botea, saria, ordaintzaria. ez, bazu ez. Soldata, Ez. kartera, ez dakit. Itxaso, dolarra. Dolarra, diru mota bat. Dolarra. Ja. bai, hemen zakua eurotik abiatu nahi zuen eta estatu batuetara iritsi, eta... Da gero kanela, Bai. erromatxu eta guzti. Bai. Baina, bueno, ondo, birekin geratuko gara, 40 puntu. Biologiako irakaslea bata euskarako abestea, imintzioka seguruenik biak ere oso trebeak. Bueno. Eta hal ere, erakustabian horke emango du? Nik. Josu, zondo, orillo tarrak beraz, Bai. azezala lekua berak ere, tira, atzetik markagailuan momentuz, baina, batek daki, Punto asko Goazen. jokoan, denbora. Ea, marrazen hasiko gara. Bai ban. Erloju bat, elurretako panpina. Ez? Begiratu ondo. Telebista sudur bat. Bai? Sudur bat aipatu duzu. Bai, Nor da? Nor da? Pinotxo. Bai? Usain txarra, atza, kiratxa. Bai, Bikain. bai. Beste marrazki bat. Zer da hori? Eso, a ver, gesi bat. Arkua. Bikain. Zerbait eman, a ver, liburu bat. Emon, oparitu, gure artean. Irakasleok, biok. Venga, bero. Aurrei irakatsi. Venga, bero. Nik, euskera, amaitu azterketa, nota. Bero. Eh, Nota ez? Emaitzak. Amaituta gero? Diploma bat. Bai. Ez dakit, diplomak ere banazik duzue klasean? Bai, Kasle bereziki finei edo nola izaten da hori? Udalekutan gaubelatako onena eta horre bai. Bai. Nik irabazi nuen? Hori Udalekutan bai. gaubelatako onena. Bagoitza bere, Diplomia. zora garri. Hiru, hau pazuek 60 puntu. Bagoitza doktorea bere alorrean, izu. Listo. Bagoazen hitz eskutua eta ikusten dugu markagailuak iaia berdinduta ditugula. Leia daukagu gaur Miluzen. Venga, lehenengo taldea. Nordue. Unai. Venga, Unai. Unai Maira eta Asier hementxe geratuko da. Eskutatuta ditugun hitzak asmatzen, hau pazuek, denpora. Lurrean, Arrokak. karratua, Ring. bilbokoa, Baldosa. Vale, azaroa, Abendua. vale. jaia, Festa. beste bat, San Fermin. urrengoa, paso. Txarto, Ondo. eskatu, Zer. urrengoa, neurria, Metroa. txikiagoa, Sentimetro. Oso ondo. Bikain. eguzki begi, Ikastola. beste bat, Urreta. Eskola. Torri Unai. Ginen, bai, ikastola esan dugu eskola behar genuen. Ondo, Eta festetan eta aritu gara, algara konpartxa aipatu nahi zuen akaso, algara baitzen hitza, baina oso ondo, 3 sartu dira, 60 puntu, bera! Ba, itxaso eta itxaso, beste horren beste, egiteko moduan seguru baietz. Itxaso, badue lekue hartzen, hemen gaur puntuak garesti daude, eta eskutatuta ditugun hitza, kabuek, guazten denpora. Paso. Generala. Orokorra, Bai. Sinonimoa. da. Vale. Apurtuta. konpondu, Bai. Bikain. Ikusmena. entzumena, Bai. Triangelua. borobila, Altuera. luzera, Bider. karratua, Behekoa. zabalera, Behekoa. paso, Triangelua. forma, Paso. Keinu barik, Vale, markatu. Paso. Hizkuntza. euskera. Bai. Vale.
Euskarari eskerrak, azken segundotan ere beste puntutxo batzuk lortu. Baina ria. Bai. Triangeluarena, bai. Horrelako formula batzuk eta garai batekoak akaso ez da, matematika ere ikasitzen duten seinale, noski baina 3, eta 3 bider 60 puntu, bitan. Josu eta Iban, zegoen txanda, nortu, Ona. Iban, hartu leku mesedez. Bortxe, eskutatu ditugu hitzak zegoentzat, Josu, zemataz matuko zuz? Beste 3 lau. Beste 3 lau. Guazen, ikus dezagun, denpara. Facebook, Aplikazioa. beste bat, Instagram. Vale. Kalentura, Sukarra. neurtu, Termometroa. ikasgaia, Biologia. egoitz, Ekonomia. Oso ondo. Maria, Bioteknologa. baserria, Kanala. Wow. gutxiago, Gehiago. paso, abokatuek, Legea. orokorra, Legedia. beste bat, Justizia. Justizia. Oso ondo. Baina lankidetza oso fina, eta zemat lankide aipatu ditugu. Hori da. Egoitz ekonomia irakaslea, kanala baserriko lankide bat ere baduzue. Ondo etorri dizkizue gaurritak egia esan, txastekin. 1 puntu, bikote! Markagailuak tribuaren berben aurretik, 180 puntu. Bildu dituzte, Asierrek eta Unaiek Usantzalon. Itxaso eta Itxaso 180 buklata Iruñan, Orio Ernikan 210, Josuk eta Ibanek. Eta tribuaren berbat atoz. Eskerrak etxan frantsesesko irakasliek. Kontuz, kontuz! Tribuaren berbak. Asier Unai Urduri? Bueno. Serio, bai? Zundo? Ba, kirolari profesionalak izan da, benga, arnazketak hartu, da asteragoaz. Hau pasier, denpora. Karkaxa. Kaskarroa. Karkaxa. Kalda. Itxaso? Itxaso. Karkaxa. Ordeka, Karkaxa. Horroa. Maiz. Sarri. Ordeka. Josu? Karkaxa. Gorroa. Maiz. Sarri. Usu. Zakarra. Trauskila. Kaskarroa. Sargoria. Etxarriaren atzen. Kalda. Antza. Dirudienez. Aezkoan. Kontizu. Karkaxa. gorroa, Maiz. Sarri. usu, Zakarra. Trauskila. kalda. Kaskarroa. Bai. La denpora. Bai. Kalda sargoria. Lastima, zakarra kaskarroa baitzen. Errebotean ere oso erne egotea komeni, tribuaren berbetan puntu asko banatzen baitira. Ez gara erne egonantza, eta lehenbiziko taula honetan punturik ez. Bigarren taula. Dator, Itxaso erantzuten lehena. Animo danok, guazten denpora. Puska, antzolan. isia, Igatu. larrakitu, Iruzurra. txankuloa, Puska antzolan. Isia. Igatu. Larrakitu. Iruzurra. Magalpekoa. Josu? Puska antzolan. Kisia. Igatu. Larrakitu. Iruzurra. Maula. Etxeko gazteena. Txankuloa. Puska antzolan. Isia, Igatu. larrakitu, Iruzurra. maula. Etxeko gazteena. Magalpekoa. Esan bai diogu esan, errebotean erne egon beharra goela. Baita, erne egon ere 3rekin 30 puntu, orai bai. Magalpeko zu. Magalpekoa, egia da? Bai. Azure, bai. Bai. Hori da, Bai. betikoa. Txikiena eta ez, gaztena bai. Bai, txikiena kasu honetan zuenik. ez. Bai, magalpekue. Josu Iban, oso ondo. Posizionatuta, venga, guazen, jolaz dezagun denpora. Erbesteratu. Arrostu. Ondakinak. Erresak. Aurpegi txarra jarri. Beltzuri egin. Barea, bergaran. Elelumea. Erbesteratu. Arrostu, Ondakinak. beltzuri egin. Oi, Jesus. Asier. Erbesteratu. Arrostu. Ondakinak. Erresak. Aurpegi txarra jarri. Beltzurik egin. Barea, bergaran. Ipua.
Nekagarria? Akigarria. Mordoa, piloa, leitzan. Eleluma. Aspertu bermion. Abrodizu. Venga, Asier, arrosidu. Arrosidu barik. Bai, ez daukagu abrositeko betarik hemen. Hau da, errebotea tensioa nagusi. Eta puntuak, taula guztia osatuta, 1 puntu bikote. Erabaki erra taulari. Asier unai 280 puntu zuen markagailuan. Itxaso eta itxaso 180. Josuk eta Ibanek 240. Itxaso eta itxaso, bigarren saioan, oraintxe leku hartuta egon bukatu da miluzeko ibilbidea. Pozik zaudete dena den? Bai, gustora. Ze itxaso? Pozik eta apenas, bai, gazi gozo. Pozik eta, bai, gazi gozoa? Bueno, pixka bat gozatuko du esperientzia hori, jakiteak, 278 euro, eramango dituzuela etxera, esku utxik ez zarete itzuliko alegia. Zer egingo dugu diru horrekin? Afariren bat, bai, afariren bat. Eta ondorengo parrandatxoa ere finantzatu nola bait, eta mendik aurrera jarraitu esandakoa itxaso batetik miluzeko tailerrak ere ematen ikastetxen nahiko bazenu, eta baloi errean, eta bestelakoetan, eta bizkar igeri egiten. Jarraitu, neskak? Neskak ze ondo etorri zaila. Eskerrik asko! Iruñeko lagunak lehiakiak agurtu ditugu, eta aurrera egin aurretik, Iruñetik bertatik iritsitako zazpiki bat ilaski, Iruñeko udaleko webgunean, sarrera batzuk eskaintzen baitituzte, doako sarrera gira, baina oso garestiak aldi berean, eta irudia ikusita ulertuko duzu hobeto, bertan irakur daiteke, besteak beste, doako lekuak daude, 16 euroren truke. Doako lekuak daude, 52 eurotan, beste doako leku bat, baina 28 euroren truke kasu honetan, eta egia da, behin ordainduta, dena dela doakoa, ez da? Baita Iruñean eta leku guztietan. Oliver Tweet erabiltzaileak partekatu du gurekin, beraz, doako txalo zaparra dau, berari. Erko! Eta txaloa gure lehiaki bentzat, bestak beste, bigarren paseako zelkatu dien. Bueno, Asier nahi izan zantzien? Ondo, posi. Ja lasai. Ja lasai, tribaren berbek auspo emon da bigarren fasean. Bueno, Josu Iban, estaz un txarto? Ondo, hobeto? Nino urduri apur bat, baina, bueno, vamos. Erto, bigarren faseako gogoz. Hori da. Haupa. Puntua pilatzen azteko, definizioak, Asier eta Unai. Asier, zeurekin hasita, prest? Bai. Denbora. Sagardoaren hotela. Upela. Bai. Freudek inkontzientearekin eta sexuarekin lotu zuen gaueko bidaia. Ametsa. Ametsa, oso ondo. Itxasoaren koloreko udalerri zuberotarra. Urdin... Bai. Bai? Urdine... Urdina... Bai? Urdiñarba. Urdiñarbe! Gertu. Luzaroan irauteko prestaturiko janaria. Luzaroan irauteko. Jatekoa da. Lataketa. Kontxerba. Kontxerban jan dezakezu. Tortilla raina... Tortilla kontxerban ez. Ez da atuna. Eta la... Kontxerban zer jan dezakezu? Sardinan. Zainzuria. Nahiko eskaz. No, ez da kontxerban ez, bai, plastiko dun tortilli behoin badau. Venga, bi, 20 puntu! Egia, Eta iraun dezake horrek 6 hilabete, Bigu miguña, gozoa. Bueno, Josu eta Iban, zoprest? Hemen Iban lasai ze erreboterik ez dago. Asmatu horretuzu, zureak, eta listo. Bai, bega, Josurekin hasita denbora. Batzuek berez dutena eta diotenez ikasten ez dena. Berezkoa, ikasten. Bai? Estimua. Zer? Estiloa. Estiloa, sartu da, oso ondo. Batzuek ku izkiarekin lotzen dute, Iban. Bai. Bal... Ez, kuk? Zea dirazten du askotan? Kaloria. Ez? Kalitatea. Osagai asko eta desberdinak izateagatik ulertzen zaila dena. Ulertzen zaila? Komplikatua. Edo? Komplexua. Pantalla batean proiektatzen den argazkia. Bai, Iban. Iban. Pantalla batean, argazkia proiektatuta. Diapositiba, motel.
Klasean ere askotan jarriko dituzu. Bat, parrandan ibili. 10 puntu! Hau da, soka luzatzea. Bai, ederto. Alpertute dakotez. A ber, eroglifikoak. Bai, asmatukuz? Ja. Ia? Seguro baietz. Bito asier, badator lehenengue, denpara. Ezin dut izena eman... Kate... Nolakoa? Katedratikoa. Ez? Segi irakurten? Kate... Behien? Din... Hori... Kate... Nolako katea? Nolako katea? Kategorria. Kategorri bat. Kategorria, erre bat kendute kategoria, arraren zeinua eta tan kanpaiak. Kategoria hartan. Wow, azalpena ere prozesatu egin berri izan dugu bai. Geruza asko zituen eroglifikoak. Ikusten zan. Ikusten zan. Bai. Etzan horren besterako. Zuentzako? Zer da hori ba? Zer da hori zuentzat? Venga, bigarren erakutsi, guazen denpara. Non hasiko da lasterketa? Bean. Be? Beobian. Bale. Ardiak Beobian. Oso ondo. Pikirolari, noski. Parte hartu duzu sekula? Izu inoiz? Horendik ez. Lagun batek. Kuadriakoren batek bai. Merchandising guztia soinean jarrita, ez da? Horendik hori, kiroleko arropa Bakoitzak bere falta zaigu, gauza. baina bagoz. Hortxe beste proiektu bat, ondo? Ondo. Hirugarren eroglifikoa, guazen denpara. Propietate asko ditu. Azaloreak. Bale. Azal oreak. Behien? Azal oreak, bale. Hasi erte ondo unairen alboan, Zora garri, berak egin ezala lan, noski, bi zuzen erantzun da, 60 puntu! Eroglifiko gehiago ditugu. Bale, Josu Iban, eroglioren oso fanak ditut inguruen, Bai? Bai. Ba, jende asko estimatzen du, lehiakidek ez hainbeste, batzutan. Lehiakidek be bai. Zu bakizue, eroglio Karnovitz, eroglifikoak diseinatzen dituen gure lankidea. Beira, asirri eta bat ere gustatu, ja. Gure lankide misteriotxua. Bada, oso jatorra dalako. Bai. Venga, Josu Iban, lehenengo eroglifikoa zuentzat, denpara. Hain nekatuta dagoenez... Bai? Arrastaka... Bai? Arrastaka doa. Bale. Bikain! Oso ondo. Irakurtzen hasiko gara, arrastaka. Dorari erreken du, arrastaka doa. Oso ondo. Dora zaliek. Aventura zaliek. Bai, igual, Txila, motxila, eta hori guztia. Bai? Asi zara? Bai. Asi zara ja? Bigarren demoraldian, no? Oso ondo. Bigarren eroglifikoa, denpara. Opari bat erosi diot. A ber, Bale, non? Arian. Ari, Horratz. aberra... Non? Aberrarian, ez. Ia? Opari bat erosi diot? Ari baderantzunan zati. Aberra irakurri, izpiluan? Bai. Berberari. Aberra, alderantziz, arreba. Arrebari. Bai. Izpiluak hori adierazten baitu eroglifiko guztietan. Zaurrera irakurri Ez beharra. da inerreza, egin berbalako eragiketa, baina izpiluan alderantziz irakurtzen dugu. Venga, hirugarren eroglifikoa denpora. Saria eman diote. Sagardo. Bai? Sagardo tegiari. Ez, sagardo baderantzunan zati. Iria, iris. Sagardo... Irakurri. Sagardo iri, ez. Bai? Sagardo iri. Bai, sagardo iri. Sagardo. Iria, behienak dute iri. Sagardo iri. Gure eneko badaia? Ba, Ja, saria, Bera gure artean izatea. Zoragarria, Josu Iban, zuek ere saritan 60 puntu. Eta Erne de... Itxaritxan. Bai? Oharra eneko sagardo iri. Miluzetik. Eneko aukeratu. Antxon edo Ilaski. Gero esaten, biak maite ditut. Ez, aukeratu. Bai. Aukeratu ni, venga, ba. Mila kanpaina egiten hasi nahi, begira. Miluzeko eskua orain, Erne, hemen bat edo bestea aldela aukeratu biak eta asmatu biak askatu ezkutuan ditugun bi esaldi horiek. Esku bakoitzeko esaldi bat baitaukagu, puntuak, komodinak, jokoan. Asier, unai, emizikoa zuena da, eta hauxe esaldiaren itxura. Upa! Luzea, oparoa. Bueno, puntu asko irabazeko aukera ere eman lezakena. Enuntziatua, badugu noski, honela dio, segi horretan,
Itziar Ituño. Itziar Ituñoren bueltako esaldi bat beraz. Eta azteko eta behin. Lau, ikur. Lau ikur. Asier Unai. Non hasi du apirilean gure zirkuak 6. denboraldia? Maulen edo Baionan? Nik diria Baiona, así que Maulen. Ba, Maulen. Zuzena da, oso ondo. Agertuko den lehenengo izkia te izango da. Esaldiko te guztiak agertu diraia. Jarrai ezagun. Beste lau, beste bost. Zein lurraldetan dago Saioa mendia, Araban edo Nafarroan? Nafarroa. Bai. Hori, handiago da. Ka, izkiak agertu dira. Ari gara pixkanaka, puntua pilatu, letrak askatu. 3. erronda. Zein da Kataluniako herria, Aitona edo Amona? A ver. Amona suena más, ¿no? Amona. Ez, Aitona. Eta errebotea, Josu Iban zuentzat, Kataloniako zein probintziatan dago Aitona, Gironan edo Lleidan? Gironan. Ez da zuzena. Hortxe, lau ikurrak mantenduta orduan, 4. errondara salto, Asier Unai eskua berreskuratuta. Kontrako. Zein urtetan eraiki zen Parisko Gare du Nord geltokia? 1856an edo 1828an? Ba, 1828an. Ez, errebote berriz ere Josu Iban. Zenbat milioi bidaiari inguru hartzen ditu urtean 200 edo 120? 200. Zuzen, bai. Agertuko diren izkiak, kasu honetan bokalak. O guztiak. Hasi gara zerbait ikusten, gogoan izan enuntziatua, segi horretan, Itziar Ituño. Josu Iban, 5. errondara salto. Beste bi ikur argitu dira. Atrapatu dut aparta. Zer da, atxotitza edo palindromoa? Palindromoa. Bai, horixe. Ele. Itziar Ituñok esan dako esaldi bat. Segi horretan Itziar Ituño dio enuntziatuak. Itziar Ituñok berak esan baitzuen esaldi hau. Aurrera egin nahi duzu, Bai. Josu Iban, nork idatzi zuen Basa liburua? Uxue Apaolazak edo Miren Amurizak? Miren Amurizak. Bai. Esaldiak behar dituen guztiak askatu ditugu. 10 erronda dira denera, 6. Bete dugu oraintxe, Josu Iban. Ikusi duzu, zerbait? Jarraitu. Jarraitu egingo dugu, 7. errondara orduan. Zein da Indiako hiriburua, New Delhi edo Mumbai? New Delhi. Bai, zuzen. Eta argitu diren ikurren atzian R letra. Lehen, gertu ziren edo itxura hori. Hartu dugu gomendi behintzat. Josu Iban, beste 3 erronda geratzen dira. Komoin jalortekotan oski askatu egin barra dago esaldia eta zuzen askatu gainera. Zer egingo dugu, bikote? Segi. Segi, 8. Upa, behitu zemat. Zenbat urte beteko dituzte aurten potxokiek 70 edo 75? 70. Ez! Segulako aukera orain Asier Unai zuentzat. Nor izan zen potxokien sortzailea, Erge edo Peio? Erge. Bueno. Okerra! Josu Iban, ikur mordoa hortxe aktibatuta, askatzen saiatu elizateko noski, galdera, zuzen erantzun beharra dago. 9. erronda. Afrikako zein parketan daude lehoi gehien, Serengetin edo Etoshan? Serengetin. Hori bai, zuzen. Eta bokalak agertuta, egia esan beste itxura bat hartu du esaldiak. Bai. Erantzun. Bai. Askatzen saiatuko zarete? Bai. Ia ba, ozen eta argi, mesedez? Bai, bikote? Euskara salbatzeko euskal aktoreak kontatu behar dira. Zuzena da? Ez da zuzena! Salbatzeko euskal historia kontatu. 10. errondan gaude, Asier, Unai. Aukera daukazue, aukera oso na gainera esaldia askatzeko, baina zuzen erantzun behar dago. 7 kaletan parandan baldin bazabiltza, non zaude, Bilbon edo Donostian? Bilbo. Bai.
Dale, ez? I. Bai, esateko moduan, uste dut. Ea ba, ozen eta argin, mesedez. Euskara salbatzeko euskal istorioak kontatu behar dira. Zuzena da? Hori bai! Zoragarri! Komo dinau pasuek? Ederto! Eta unai! Bai, Josuk eta Ibanek egia lanak aurkatu dituzela. Aktoreak hor irrizte ginda, bai, historioak ziren, bale komodin bat banatu dugu, eta puntuak ere banatzen gabiltza, ez da beste 10 puntu ditugulako erantzunun bakoitzeko. Pasai dena den, komodina lortzeko bigarren aukera bat, bigarren esku bat, esaldi bat, badaukaguta, Josu Iban, zuenetik abiatuko da hau, eta hausi esaldiaren itxura. Laburtxeagoa. Eta segi erabiltzen ituño, dio enuntziatuak berriz ere ituño hori segi gaurduan, lehenbiziko erronda. 3, ikurra argiztatu dira. Non egingo dute aurten EHZ jaialdia Ezpeletan edo Irisarrin? Irisarren. Zuzen. Eta esaldiko lehenengo izkiak eneak izango dira. Segi ezagun aurrera. Beste 2. Zer da Adur Larrea, komikigile edo dantzaria? Komikigilea. Bai. B. Urrengo ikurrak. Bi antzoki hauen artean zein da zaharrena, Victoria Eugenia edo Arriaga? Arriaga. Oso fin. O, bokala, agertu da, eta... Ari gara, puntua pilatzen behintzat. Aurrera ingo dugu, bikote? Bai. Ja ba. Eta beste 2 ikur. Nongo festak hasten dira lehenago, Baiona edo Gasteiz? Baiona. Lautik lau, oso ondo. D. Izkia. Gogoan izan, Itziar Ituñoren esaldi bat edo berak esandako zerbait, daukago hemen. Ezkutuan, 4 erronda beteta, Josu Iban, aurrera ingo dugu? Bai. Ja ba. Beste 2 ikurri beriar piztu dira. Zer egiten du Txantxaka konpainiak, antzerkia edo dantza? Antzerkia. Oso ondo. L. Zuentzat. Esaldiko L guztiak agertu dira. Urrezko puntua pilatzen ari zarete, hori ondo dago. Komodina ere beharko zenuketen oski. Saiatu nahi duzu askatzen, ikusi duzu zerbait, Itziar Ituñoren esan bat da hau. Aurrera beraz? Bai. Nongo erabidea da ara? Galizia edo Katalunia? Katalunia. Eta 6. Eta I bokala mutilek. Zuentzat. 10 erronda ditugu denera, 6 dagoeneko eginak, beste 4 aurretik. Josu Iban? Jarraitu. Datorrela ba? Horrengoa. Bakarra. Nork idatzi zuen Zoaz Infernura Laztana liburua, Angel Lertxundik edo Ramon Saizar Bitoriak? Angel Lertxundik. Hau pasuek, E. Puntu pilaketan esan dugu oso fin. Induzketa lanetan, estelako koxka bat. Josu Iban, 7. erronda egin berritan, saiatu nahi duzu askatzen? Ez. Aurrera! Bakarra. Zenbat minutu igaro ditzake balea urdin batek urrazpian 20 edo 30? 30. Ez. Estreinekoz, esku honetan Asier eta Unai errebotean jokoan. Zenbat tona plankton jan ditzake egun batean, 25 edo 16? 25. Ez da zuzena. Buena. Josu Iban, berriz ere zuena eskua, 9. errondan. Zein kiroletan aritzen da Oiana Kortazar, mendi lasterketak, igeriketa? Mendi lasterketetan. Bai. Eta agertuko zaigun... Letra G izango da? Eta esaldia askatzekotan, saiatu behar genuke orain, edo bestela urrengo errondako galdera asmatuta gero. Bai, uste dugu baietz. Saiatuko zarete? Bai. Ia, ba, mesedez ozen eta argi. Lanak bosgorailu handi bat eman dit. Zuzena da? Bai, horixe, oso ondo! Komodina! Oso ondo!
Komoina eskuratuta oso ondo. Puntu mordoa batetik eta Komoina bestetik, eta honelaxe daude. Gauzak sokatirara bidean, Asier eta Unaik 110 puntuta Komoina. Josuk eta Ibanek 200 puntu. Eta Komoina. Hortxe, banako ditugu puntu guztiak, eta orain dantzan jarriko ditugu, sokatira dator. Asier Unai, zebuk erantzuten. Lehenak? Prest? Bai. Az dadila sokatira, denpora. Urrearen kimera filmean zer jaten du Charlotek? Arraina. Zapata, Karibeko zeinu hartetan topatuko duzu Cienfuegos hiria. Republika Dominicana. Kuban dago, Europako zein hiritako hilerrian topatuko dituzu Edith Piaf, Maria Callas eta Jim Morrison. Komodina. Parisen daude. Hilo biratuta. No, hirugarren ezkalekin baino. Hobe, Komoina erabili. Josu, Iban, aurretik zineten. Aurreratuago orain, eutxi beraz puntuei. Josu Iban, denpora. Zein sukaldari agertzen da enekantak saioan bazkaltzeko ordua abestian? Paso. Joseba Argineno, zer adierazten dute trafiko seinale borobil eta gorriek? Debekua. Bai? Asier Unai, denpora. Zeri dio beldurra klaustrofobia duenak? Espazio itxiei. Bai. Josu Iban, denpora. Nork irabazi zituen lehen aldiz 2 Nobel sari? Marie Curie. Bai. Asierratu nahi, zeuen txanda, guazan denpora. Zein animaliari egiten dio referentzia Canis familiarisek? Txakurra. Bai. No, eta txakurra ez zurren atetik bezalaxe. Zuek ere puntuei eutxi nahian. Hendik ere denbora asko, 76 segundo. Josu Iban, guazen. Guazen denpora. Nola izena du Gasteizko Arka plazan dagoen 3,5 metroko eskulturak? Paso. Ibiltaria, zein aldi historikotan agertzen da nekazaritza? Neolitoan. Bai. Etxe irakasleak, Erakustaldia emanez. Asier Unai, zuek ere erakustaldia eman noski. Mutilek denpora. Kloroak eta zein beste elementuk osatzen dute gatza? Sodioak. Bai. Josu Iban, denpora. Nork idatzitako eleberria eraman zuen zinemara Imanol Raiok hil kanpaiak filmean? Paso. Miren Gorrotxategi, zenbat minutu irauten ditu errugbi partida batek? 80. Bai. Asier Unai, denpora. Zein herrialdetan sortu zen yoga? Japon. Indian. Nor falta da hirukote honetan ona itxusia eta? Etxarra. Bai, gaiztoa. Zirukotea, eta ze bikote hemen. Horrez aurre jarrita gaiztorik ez, onak denak, finak. Josu Iban, bada ez bada. Komoina hortxe dago, Guazen mutilek, denpora. Nola du izen Euskal Herrian antolatzen den informatikako topaketa jendetsuenak? Paso. Euskal Enkunterra. Zein eskultorerena da Bartzelonako Rabala auzoan ikus dezakegun brontzesko katua? Komodina. Boterorena, Fernando Boterorena. Eta lehenbizikoz, Asier eta Unai, aurretik jarrita, minutu erdia falta da. Zuzen eta bizkor erantzun da, irabazteko aukera hortxe dago. Guazen mutilek, denpora. Zein Euskal Probintziatan jaio zen saioa Alkaiza bertsolaria? Araban. Nafarroakoa da. Inken kulturan zeren jainkoa zen Inti. Hildakona. Eguzkiarena. Nola derromatarrez bila zenbakia? M. Bai? Josu Iban, denpora. Norena da Nur liburu bilduma? Toti Martinez. Oso ondo. Asier Unai, denpora. Alaitz eta Maider bikote musikalean nork jotzen zuen panderoa? Alaitzek. Maiderrek. Zein fruta erabiliz egiten da? Tatin, tarta. Paso. Sagarra erabilita. Zein da migratzailei laguntza eskatzen dien euskalontzia? Gerturatu baitira Asier eta Unai, baina azken segundotan berriz ere atzera eginda. Denbora bukatu denerako. 82 puntu zuen bikote. Josuk eta Ibanek, 218. Hortxe, Asier Unai, hurrengo miluzerako egingo dugu zita, zemur joan da gaur? Oso ondo. Ondo, oso ondo. Ondo, erto Aztu zait, moldatzen. gauza bat esatea. Esan. Hori, kamiseta hauek lagun baten gimnasiokoak direla eta utzi dizkigu ona ekartzeko. Bai, Bueno. Fashion Weeka labur geratzen zaigu miluzen azken aldian. Hau pazuek hurrengo arte! Josu eta Iban, estreinakoz gaur. Miluzen eta finalera zuzenean, haze txalo zaparrada jaso duzuen, Zagutxea horako. Bueno, eta zaparrada. Nork, claro. jo duen, Donostiako, Antigua Luben institutik. Hau pazuek! Hau pazuek! BBH lauko ikasleak eta haze. Ez ze maiatan aritzen zarete,
DBH-en, bai. Bai, eta horrela, tankera izate dute ikasle normalean, ez da? Maitagarriak, zoragarriak, jatorrak denak, zondo. Zuek ere oso fin, sokatiran, esan baitugu, aurre hartuta nabarmen, 218 puntu, beraz, 218 euro, irabazi dituzu dagoeneko. Dago txartu ez da, gaur iritsi, eta Patrika bete, gehiago bete nahi izatera erne, gaur, zakuan, jokoan baititugu, 1.618 euro! Asondo! Ez dakinik pelikula zaliek zarien, pelikulek ikusteko ohiturata dukazuen? Bai, aldanien, bai. Aldanien, bai, ez da? Martin Scorseserekin egingo dugu, gaur jolas, berak zuzendutako 3 film agertuko dira, eremu moduan. Taxi Driver, Txalotasunaren aroa, The Age of Innocence, edo Wall Streeteko 8a. Ezagutzen dituzue? Bai, ezagutu bai. Osondo. Jarraian azalduko diran, aktorekin egingo dugu jolas, ze filmetan parte hartu duten. Erantzun beharko diguzue, Taxi Driverren agertzen diren, Txalotasunaren aroa filman, edo Wall Streeteko 8an. Bai? Bai. En segundo, denpora. Daniel Day-Lewis. Zonatzeiz bertan. Bai, Wall Street ez dut uste, Taxi Driver igual. Winona Ryder. Bai, no? Bai, pini. Erdira pasatzen. Michelle Pfeiffer. Leonardo DiCaprio. Jodie Foster. Igual, bai. Ez que igual, beste hau, jarri da una erden, gero jarriko. Bai. Margot Robbie. Robert De Niro. Igual jarriko dugu. Taxi Driveren da bestia pasako dugu. Aldaketak egiteko aukera daukazuen denporan? Aktore handiak 3 pelikula. Daniel Day-Lewis. Edo erdikoa. Aldaketa bat egiteko, bai. Daniel Day-Lewis. Bale, aldatu? Aldatu egingo dugu, Taxi Driverretik, Txalotasunaren arora ekarriko dugu. Beste 15 segundu, pentsatzeko kontuak. Beste aldaketarik? Hola utziko dugu, denpora de agortu da. Bale, agortu da denpora. Baten bat ikusita? Bai, ikusita Wall Streetekoa ontsu eta Taxi Driver bai, baina astute, hori. Eta erdikoa ez. Erdikoa ez. Ni justo erdikoa bakarrik, bitu. Bakoitzak berea, ez da? Daniel Day-Lewis aldatu didazu, Azken momentuan, azken segunduetan. Asko zeuden azken zutabean, orduan. Aktore hon asko, pelikula bardenean. Zuzenketa ona izan da, azken segundu hori? Horkoa? Zondo, Daniel Day-Lewis, Newland Archer baita, film honetan, hori bere pertsonaiaren izena, dinastia ospetsu bateko abokatu gaztea, hain zuzen. Aktore zoragarria Leonardo DiCaprio bai. Pelikula ikusita, Iban, argi? Bai, bai. Bai? Protagonista baita, Jordan Belfort, New Yorkeko burtsa korridore zoro, arrakastatxu, gainbeheran doana, oso interesgarria. Jodie Foster, Taxi Driverren jarri dugu. Bai? Osondo. Eta datu bat hemen gainera, 12 urte besterik ez baitzituen Taxi Driverren irizen papera egin zuenean. 12 urte. Michelle Pfeiffer, Txalotasunaren aroa. Bai? Oso ondo trukakia. Kain, Txalotasunaren aroa filmean, Michelle Pfeiffer, Helen Olenska kondesa baita. Erabiliko dugu? Ez. Ez dugu trukakia erabiliko.
Margot Robbie. Michelle Pfeiffer esateran ninduan zedertasun pelikula honetan ze guapa dagoen, bueno, zesan, ez da, Margot Robbie buruz. Aktore puskak dira, zoragarriak, Wall Streeteko txoa, Margot Robbie? Eta oso ederra filme honetan, hain zuzen Naomi Lapaglia modeloaren papera gorpuzten baitu, gerora Jordan Belfortekin, maite main dut ezkonduko dena. 1.658 euro. Zako hundi bat geneukan banatu genuena, eta badu, pixkanaka pilatzen. 1.658 euro ondo dago, Bai. Jo soy Iban. Bai. Eskutxik etorrita gaina. Robert De Niro handia jarri dugu, Taxi Driver pelikulan. Mitikoa. Pelikula eta bera, zuzena da? Zondo, Robert De Niro, ispilu horrean jarrita, filmeko protagonista da. Travis Bickle gorpuzten du, gizartea garbitzeko sekulako grina baitu, grin horrek erotzeraino eramango du. Winona Ryder, zalantzak? Bai, hausan. Zerekin? Zalantzak? Salotasunen aroa edo Taxi Driver. Wall Street ez dut uste. Baina, Bat ikusita deskarta egiteko moduan, eta beste bizen artien zalantza egiten. Batera gaude. Zakoa banatuko dugu? Winona Ryder, Taxi Driver. Xalotasunaren aroa. Ezaten ibili gara Jodie Foster gazte bat, aspaldiko pelikula Robert De Niro gazteagoa da, Winona Ryder. Baina, egosin duan, Erne, zuk ere xalo iritsi baitzareten miluzeko platora. Eta pentsa, berrunda €1.000 irabazi ditugu. Horreman jarritzeko aukera ere bai, apa boikote! Hau partzuek, etxekuek, eskerrik asko rebatierren, gabon muxo duan!